Eta beste barik, estan honenarentzako sarize Bermioko Landabaso Arategia. Eta salikaren aldetik Donander Bilbao. Estan hodenaren saria Landabaso Arategia, Bermiokoe. Eta jasiko gara sari nagusiak banatuten, hirugarren sarize Jesus Mari Martija, Gernikekue. Sarize, Bermioko abez batzako ordezkariak emongo dau, Aldeko tabernak omenan dilez, Bermioko abez batzako zuzendarizek eta salikatik Donander Bilbao. Vamos, bigarren sarira. Bigarren saria, Fede Arategiaren zan. Ez da desagertuten Fede danotak igun ordan. Eta Josu aldeko kuek berak hartuko dau gran izenien sarize txaluetan adalabe alkartasuna dantza taldeak emongo dutzo arize hortxe gaizke San Pedro alkartasuna dantza taldeari omenaldi txiki bat eskinitxe hau altzerki hau ero diplomea Kepa Landak eta salikatik beste sari bat bebat. 14. Odoloste txapelketako irabazlea Jeronimo Arategia. Jeronimo Arategiaren txata urten be irabazle Bermioko Odoloste txapelketan. Hemente datoz Galo bero bat Jeronimo Arategiaren txat. Txapela idurre bideguren alkateak diplomeak Kepa Landak eta Urdaibai Arraun elkartetik Aldeko tabernaren omenaldi les, Agustin Aramburu, presidenteak banatuko dau, gara ikurra. Aztu barik, salikak bere salia emoten daudela. Hortxe bat, txapela joantzitxe, Galo bero gar, eurentzako, Jeronimo Arategia, aurten be, irabazle Bermioko Odoloste txapelketan. Eta eskerrik asko etorri zarien guzti hori segidu. Disfrutetan, azoka honegaz. Mila esker. Eta mila esker, Aldeko taberneari aurten be, Odoloste txapelkitidia antolatzea gai.